Materialen zientzia eta teknologia bosgarren kongresua aurten Bilbon Bizkaia aretoan ospatuko da Euskampus eta Teknaliaren eskutik eta Eusko Jaurlaritzaren babesa jaso ondoren. Kongresua gero eta indar gehiago hartzen ari da. Euskal Herriko produkzio zientifiko eta teknologia berrien erakusteki izatetik urteak pasainean gero eta helburu gehiago gehitzen ari gera. Esaterako, Euskal Herritik kanpo egiten den materialen zientzia gerturatzea, Euskal Herritik kanpo dagoen talentua gerturatzea, enpresak parte hartzea, edo aurten adibidez nobedade bat da leksiko terminologiko elebidun bat sortzea. Leksiko terminologiko elebidunari buruz esan beharra dago proiektu hau Zeit, Leartiker, Mondragon Unibertsitatea, Euskal Herriko Unibertsitatea eta Teknaliak Zeirekin batea sustatu dutela eta Bizkaiko Foru Aldundia, Gipuzkoako Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza, Kutxa Fundazioa eta Espriren babesa jasotako proiektu handi bat izan dela.